Afrikako azken kolonia. Espainiako kolonia zaharra. 53. probintzia. Mendebaldeko Sahara. Lurralde ez autonomoa. Eztabaidan dagoen lurraldea. Gerran. Ondarra nahikoa. 1000 kilometroko kostaldea Atlantikoari begira. Hori ere bai. Britainia Handia bezain besteko azalera duen herrialdea. 600.000 lagun. Basamortu, aberatsa. Oso. Hori guztia da Mendebaldeko Sahara. 1975 Marokok legez kanpo okupatua du. Urteak eta urteak iraun zuen gerra ondoren, errefuxiatuak basamortuan. Gatazka enkistatua. 50 urte baino gehiagokoa. Zergatik? Zientzia puntu-puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Saharak estatus korapilatsua du. Zaila oso. Ez da lurralde independientea. Ez da Marokokoa. Ez da Espainiarra ere. Lurralde ez autonomoa omen, Nazio Batuen erakundearen arabera deskolonizatzeke dagoen lurraldea. Ze aldatu da Saharan azkeneko 50 urteotan? Deus gutxi. Miseriak eta arazoak eta errefuxiatuen egoera segitzen du lehen bezala ez, gaizkiago, arazo gehiago. Eta kasu honetan, Saharan, azken urte hauetan, gauza gero eta gaizkiago daude. Krisis ekonomikoa izan dela eta laguntza internazionala gero eta gutxiagoa da. Hango egora, esperantzaldetik eta baita ere gure estudioan hasierako 2014 garbi ikusten genuen, itxaropena falta. Ez dago lanik, ez dago dirurik, ez dago egitekorik esan dezakegu kanpaldietan, eta hor dagoen egoera da, gerra, pentsatzen zela ja momentu horretan, irten bide bezala. Gure adituaren ahotsa duzu hau. Carlos Vilches, Nafarroko Unibertsitate Publikoko soziologia irakaslea. Saharan bertan hainbat inkerketa egin duen soziologoa. Nola llegatu dira egoera honetara? Marroko zen interesa, Mendebaldeko Sahara mantentzea, okupaturik badakigu 1975 Martxa Berde izan zela, Franco hiltzekotan zegoela eta oso ongi aprobetxatu zuen erregea, Mohamed, 150.000 persona basamortutik joan ziren eta okupatu zuten Sahara. Eta hango biztanleak, saharaguiak, hortik mugitu behar eta Argeliera joan behar basamorturan bizitzera. Eta horren truke, bazegoen baitare aukera bat edo onuk markatutako erreferendum bat egiteko, urtea jarri zen 1982 tope bezala, baina referenduna independentzia izateko, oraindik ez da egin. Eta ematen duena da, Espainia, Frantzia, Marrokoz, baitare, pixkat ez dutela nahi referendum hori egitea. Ez, hala dirudi. Are okerrago, gauzak okertu egin dira joan den azaroa ezkeroztik. Gerra aldago, naiz eta intentsitate txikikoa izan. Joan den urtean, gerra berriro hasi zela, 1981 urtean gerra bukatu zen Marrokos eta Frente Polisario artean, baino oraindik berriro ikusita zenolako presioa dagoen Saharan, Frente Polisario berriro gerra hastea plantatu du, eta ematen du hor soluzio edo irtenbidea gero eta zailagoa izango dela. Etxipena gailendu da. Batez ere kanpalaikuetan jaio diren gazteen artean. Nazio Batuen erakundeak agindutako erreferendunaren zain. Esperoan eta desesperoan. Horixe jaso zuten Nafarroko Unibertsitate Publikoko soziologoek bertan 3 urtez egindako ikerketetan. 3 urtetan ibili gara ikerketa bat egiten,
garbi dago beharrak ez direla bakarrik materialak, baino itxaropena da, etorkizunia bat izatea behar zuten, bai? Eta etorkizun falta hori ikusten da baitare gauza oso sinpletan, adibidez, garai batean Saharagui herria zen ikaragarriko kultura zuena. Gazte guztia joaten ziren ikastera, eskolara eta gero institutuak Argelian eta batzuk baitare gero ikasketa unibertsitario egitera inguruko herrietan, bai Argelian eta baitare asko Kuban. Eta orduan, momentu honetan, gazteok pentsatzen dute zertarako eskolara edo karrera bat ikasi zeren etorkizuna gabe non egin behar dute lana. Posibilitatea da Argeliatik atera eta Espainiara edo beste herrietara joatea eta hori oso zaila da. Eta orduan geratzen dira hor eta baitare esan behar da ikusi dugula azken urte hauetan osasun mentala gero eta arazo gehiago dauzkate populazio osoan, baina batez ere gazten inguruan. Orduan etorkizuna oso gogorra ikusten da eta desesperantza ikaragarria ikusi genu. Beste gauza agertzen zela ja orain dela 5 urte garbi, gazteak esaten zutela egoteko bake honetan hobe da berriro gerra sortu eta gerra horrekin behar bada badugu posibilitate bat Sahara askatzeko beste garai batean bezala. Halaxe da, irtenbidea gero eta zailagoa da. Sahararrak banatuta bizi dira, 2700 kilometro dituen harresi bat tarteko. Marruekos baitare egin du horma ikaragarri bat, 2700 kilometrokoa, defendatzeko eta jartzeko nolabait muga bat Sahara mendebaldekoa eta Tinduf kanpaldietan. Hor egin du, garbi ikusten da Israel jarri duela teknologia eta teknika, lagungarri izan da harresi hori egiteko, eta hortxeia nolabait muga haundi bat eginda gerran, Frente Polisario Saharan sartzeko zaitasun gero eta gehiago daude. Herria banaturik gelditzen da orduan. Bai, herria banaturik eta batzuk Marrokon menpe, besteak basamortuan eta haratago pixkat baitare Argelian Tinduf kanpamentuetan bizi den jendea Argeliaren babesean. Baino posibilitatea pasatzeko zonalde batetik bestera gero eta zailagoa da. Eta gero esan behar da, 4 milioi mina antipersonalak daudela eta oso zaila da ez bakarri pasatzea baizik eta jendea bere animalekin, hortik ibiltzea eta bar eta bar. Begiak zabalduko, zientzia hurbilduko eta adituak ekarriko dizkizugu. Zientzia puntuan, zuri gustatzen zaizun moduan. Arrantza eta fosfatoa, basamortu aberatsa. Hori da Saharar jendearen kondena, gainean duten madarikazioa. Mendebaldeko Saharako natur baliabideek sortzen dituzten onurak Marokoko enpresen, Rabaten gobernuaren eta atzerriko konpainien artean banatzen dira. Dena jasotzen du Marrokok eta konbenioak egiten dira Europako elkartearekin, jasotzen duen diru guztia eta asko da, dena gelditzen da Marrokos estatuen eskutan, bai? Eta esan dudana, gainera ez dute gutxienez lan egiteko aukerarik. Baina egia da, aberastasun ikaragarria da, fosfatos organiko naturala bigarren potentzia da munduan, gero esan dugu arrantza, baina azken urte hauetan baitare petroleo, gasa, zirkonita ere bai omen dago, eta lurralde oso aberatsa da, baina pobrezian bizi dira Saharaguia. Ez dugu aipatu, baina oso importantea da baitare Marrokok egiten duen errepresioa Saharaguien artean okupatu dauden lurraldeetan. Hantxe, naiz eta Saharaguek direla jaun eta aberastasun asko daude, ez dute posibilitaterik gestionatzeko, bai? Eta lan egiteko ez da ere, adibidez, fosfatos dagoen mina horietan, bakarrik 10% Saharago egiten dute lana. Orduan, bere lurraren aberastasun hori handia dela eta arrantza eta ez dute aukerarik ez da ere bizitzeko desente. Rabatek petrolioa eta gasa ateratzeko lizentziak ematen ditu. Bukra baita munduko aire zabaleko fosfato hobi handienetako bat. Eta azken datua daukaguna da,
40 herriko enpresak daudela okupatua dagoen Saharan lan egiten edo bere kapitalak mugitzen. Eta alde batikan Espainia eta Marrokos, baina baita ere Mauritania, Frantzia, estrategikoki Ipar Afrikan interesak ditu, bere koloniak direla eta gero beste aldetik pixkanaka Estatu Batuak baita ere ikusi dugu ze interesa daude Israelekin hor baita ere botereak eta kontrolak egiteko, eta azken urte hauetan Argelian guk ikusi dugu gero eta indar txino ekonomikoa gehiago daude. Adibidez, Argeleko aireportua orain dela oso gutxi 2 urte bukatu zela, Txinako enpresa guztiak egin dute. Orduan, globalizazio hori garbi ikusten da eta dirua eta interes ekonomiko dauden lekutan hor babesten da. Elma, jasanieraz Sahararren hizkuntzan ura. Elma, garrantzi bereziko hitza. Tinfudeko errefuxiatuen kanpamentuetan batez ere. 175.000 Saharar inguru bizi dira bertan. Eta emakumeak dute uraren ardura. Horregatik beraiekin egin dute lan Carlos Vilches eta Arabako Saharako lagunen elkarteak emakumeak ahalduntzeko helburuarekin. Gerra garaian, gizonak gerran egon ziren Marrokoen kontra, eta kanpandiretan mantendu zen herria emakumeen lanagatik eta bere antolaketa. Xarean badakite lan egiten, laguntzen familia bat besteari, ikaragarriko xare soziala dago, eta nik uste hor dagoela etorkizuna, bai, elkartasun prozesu horretan eta emakumeen indarrean. Menuan mota guztietako jakintzak, egiazko jakiteak, puntu-puntuan beti ere. Sahara esaten badut zer etortzen zaizu burura? Tristezia bai pixka bat. Olako herria, olako jendea nahi duela independentzia eta bizitzea berez lurraldetan, bai, pena gero inguruan dauden herriak eta internazionalkiz nola utzi dugun laguntzari gabe. Eta Polisario? Mugimendu sozial eta politiko bat kritika bat egin beharko duenan. Kontestu asko aldatu egin da, badaude ikuspegi diferenteak, egitura berritu behar da, jende gaztea sartu behar da, eta batez ere ikuste emakumeak botere real bat hartu behar dute. Marroko? Diktadura baten errege bat dagoela, eta interes ekonomikoak mantentzeko kapaz dela jendea sakrifikatu, bere biztanleak mugitu. Espainia? 1975 urtea Franco hilta bazegoela aukera kolonialismo hori irtenbide on bat emateko, erreferenduna egiteko, eta galdu du protagonismo eta zuzendaritza hori eramatea, eta ez du ematen aurrera gauzak aldatuko direnik. Importantea da Espainia liderazgo bat eramatea, hau lehen irtenbide bat eta gatazka hau soluzionatzeko. Nola izan gaztea basamortuan? Gaztea izatea oso gogorra, eta nik uste beraiek hartu behar dutela bere eskuetan baita ere etorkizuna. Eta postu hori egin dute gerra martxan jartzea, irtenbide bezala, baina nik uste baita ere bilatu behar direla beste bideak. Emakume saharaguia. Indarra eta potentzia irtenbide hori lortzeko eta diskurso eta borreko honetan kapazidade analitiko diferente bat eta ikuspegi diferente bat ikusteko. Nik itxaropen asko daukat, baina boterea lortu behar dute. Zeren egarri da Sahara? Ez bakarrik uraren egarria, baizik eta justizia egarria eta berdintasuna lortzeko egarria. Esperoan daude. Bitartean, Europar Batasuneko auzitegiak berriro esan du Mendebaldeko Sahara ez dela Marrokokoa, nazioarteko zuzenbidearen arabera. Bere erabakiarekin bat, bere lurraldea edo ura barne hartzen duen edozein akordiok argi utzi behar du bi erakunde desberdin direla. Horren ondorioz, bertan bera utzi ditu Europak eta Marrokok sinatu berri dituen arrantza eta nekazaritza akordioak. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.